Goizeko 6:30tarako Irungo lantegiko parkina beteta. Arratsaldeko txandan etortzen direnek aparkatzeko lekurik ez. Edota inguruko urbanizaziotan lantegiko kotxe pila bat aparkatuta. Hau da bizitzera tokatzen zaigun egunerokoa kafeko lantegian. Zuzendaritzaren aurrean labetik behin baino gehiagotan salatu izan dugu egoera hau. Eta orain, legeak hala behartuta, mugikortasun plan berri bat burutzen ari da zuzendaritza. Horretarako inkesta bat ere martxan jarri du. Gure ustez, irtenbidea ezin da ekintza soil batzuetan oinarritu. Gure ustez, irtenbidea mugikortasun plan integral bat egitean datza. Horretarako badaude alternatiba desberdinak eta anitzak. Adibide gisa, parking konpartitu bat egin daiteke, edo bestetikan bizikleta edo patinete elektriko erabili behar dutenentzako sustatu, edo beste alde batetikan garraio publiko erabiltzeko ere hori ere sustatu. Horretarako, sarrera irteeretan ere malgutasunak izan ditzaten langileek. Horrela, gure iritziz, ingurumenarekin errespetu gehiagorekin jokatuko dugu, eta bestetikan ere gure eguneroko erosotasunean onurak izango ditugu.